Kaixo guztioi, ni Beriar Penintsula lantzen ari dira eta talde bakoitzak erdidego bat dakar eta bere informazioa esan dizuet, gustatzea espero dut. Eta orain, Galiziari buruzko azalpena emango dizuet. Galizia. Eta bere hiriburua. Galiziako probintziak Ourense, Pontevedra, Coruña eta Lugo dira. Eta beraien hiriburuak Ourense, Vigo, Santiago de Compostela eta Lugo dira. Ibaiak eta mendiak. Jende askok esaten du Galizia la tierra de mil ríos dela eta hori ibai eta erreka asko daudelako da. Galiziako ibai garrantzitsuenak Miño eta Sil dira. Miñok 340 kilometro ditu eta Lugo hasten da eta Pontevedran itsasoratzen da. Batez esplikatu. Orain geografia azalduko dizuet. Errioxa Iberiar Penintsulan iparraldean dago kokatuta. Errioxarekin muga egiten duten autonomia erkidegoak honako hauek dira. EAE, Nafarroa, Aragoi eta Gaztelaria. Eta probintzia berriz beste hau. Araba, Nafarroa, Zaragoza, Soria eta Burgos. Erkidegoaren hiriburua. Errioxa autonomia erkidegoaren hiriburua Logroño da. Andaluzako ibaiak isurralde Atlantiko eta Mediterraneokoak dira. Isurralde Atlantikoan Guadiana, Guadalquivir eta Guadalete ibaiak isuratzen dira. Eta Mediterraneo isurraldean Guadanorte eta Armanzona ibai. Guadiana, Andaluzako ibairik luzena, 778 kilometrorekin Ayamonten itsasoratzen da. Guadalquivir, Andaluzako bigarren ibairik luzena. Kordoba eta Sevillatik igaro eta Sanlúcar Barramena itsasoratzen da. Odiel eta Tinto Huelbako itsasadarren itsasoratzen dira. Eta Guadalete Sanlúcar Barramena itsasoratzen da. Casal. A Coruñan jaioa. Obrokeko abeslaria da. Oso ezaguna mundu osoan. Luz eta Los ojos del gato dira haren lanetako bat. Kirola. Galizian futbolean asko ibiltzen dira. Eta lehenengo mailan daudenak Celta Vigokoa eta Real Club Deportivo Coruñakoak dira. Bisitaria, Andrés, Piano Jolea. Mila 1909 urtean jaio zen Logroño. Isabel Bigarrena erreginaren erdian irakaslea izan zen. Fernando Moreno. 1950 urtean jaio zen. 1950 urtean folk musika talde bateko partaide izatea lortu zen. Pablo kirolari gehienak futbolariak dira. Badaude pilotariak honainen kirolari garrantzitsu. Futbolariak, Fernando Llorente, Juventuseko jokalari. 1995 jaio zen Rincón del Sol. Rubén Palo, Real Sociedadeko jokalaria. 1992. Hau izan da guztia eta eskerrik asko atentzioa prestatzeagatik.
color especial en sus calles, en sus parques. Geografia. Asturias Iberiar penintsulako ipar-mendebaldean dago kokatua. Hauexek dira bere mugak. Ekialdean Kantabria, mendebaldean Galizia, hegoaldean Gaztela Leon eta iparraldean Kantauri itsasoa. Informazioa kontatuko dizuegu. Orain horrek kokapenarekin bizitza egingo dugu. Katalunia Espainian ipar-ekialdean kokatuta dago. 7.585.000 zortziehun biztanle ditu. 2012. 173,78 biztanle kilometro karratuko ditu. Kataluniak 32.196 kilometro karratu ditu. Ibaiak Seia, Urubio eta Guira, mendia, Picos de Europa, Torre de Cerrero eta Torre Bermeja. Klima. Asturiaseko klima ozeanikoa da eta alpera. Urritik ekaina elurra egin daiteke eta kota bakoena neguan izaten dira. Industria. 6% nekazaritza eta abeltzaintzan egiten duelako. Lehen ikatz minategi asko zeuden, eta orain gutxitzen ari dira. 30% burdin eta metalen industrian egiten duelako, eta 75% zerbitzuetan. Rio Bullón, Rio Cantifán eta Rio Urbano. Ekonomia. Erreposterian zoguak oso famatuak dira Kantabrian eta Tortillas de Reynosa ere. Janari tipikoa. Ogia, ogi biribila, artozko ogia eta empanada chorizoarekin, jamonearekin eta morrenekin. Fruta eta verdura. Bagarru txuria ardoaz lagundua. Oida la fabada. Gero bainak, berretxikoa, jarrak eta horrelako gozak, arrainak eta itxasteak, atuna, Martxoaren 25an jaio zen. Valentzia Eta Alakante. irudibai nagusienak hauexek dira, Turia, Luján eta Zorita. Pertsonaia ospetsuak. Idazleak Cristina Gallo, Florida Arias eta Juan Alsina. Margolariak Mauro Álvarez, José Antonio eta Rafael Rodríguez. Eta musikariak Erto Braga, Maria Oskiz eta Jorge Aijabo. Kirolariak Kini futbol jokal. Ekonomia. Nekazaritza turismoa eta industria dira ekonomiak. Jende askok abeltzaintzan lan egin behar du jendeak produktuak edukitzen. Baratze txikiak dira, baina mila guztia ematen dituzte urtean. Normala. Musika eta dantza. 1997tik urtero uztailaren Nerbios Esbardu kultur elkartea Abilesko eskualdea
antolatzen du musika eta dantza. Eta orain, Kataluniako ereserkia jarriko dizugu. Erroskiak eta hor. Pertsonaia ospetsu. Idazlea, Jacinto Benavente. Jacinto Benavente, 1876ko abuztuaren 12an jaio zen Madrilen, eta Madrilen 1589an jaio zen Sevillan, baina Madrilen bizi eta Madrilen hil zen 1660an. Bera oso marrazkilari famatua izan zen, baina bera konsideratua zen esponente eta maiz unibertsalista.